Argiaren podcastak. Matxin, zuk ez hautzal dituzu laban suitzarrak, ola erabilera anitzekoak eta. Suitzarrak bai, baina honek bikingona, emate gola okerra honekin, no? Bai, gutxienez. Zuetea. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri, hau egonarria saioa da, eta beste astebetez hementxe gaude. Matxin eta Eli, saioa gidatzeko asmoz. Bai, ongi etorri nahi. Hori da. Eta gaurkoan erlezaintza izango dugu izpide lehen elkarrezketan, horren aurretik ordea, datu batzuk oi bezala, Matxin? Bai, noski, ez ditxu jemongo jau, okera gaur kontan datu irakurketa iteko, eta egunon ez ditxu. Egunon, kaixo. Tira, hasi egingo gara besterik gabe. Konta iguzu, erlezaintza hitz egingo dugu, beraz, erleak badakigu urte morloa daramazkitela mundu honetan, zenbat da morloa? Ez egiten duten erleek, 130 milioi urte daramatzate lurrean, eta homo sapiensak 300.000 urte bakarrik. Erleak kretazio garaikoak dira, horren aurretik, landarek esporak zabalduta ugaltzen ziren, eta horren ondoren, sexu ugalketarako landarek loreak sortu zituzten, eta hortik oso gutxira garatu ziren erleak. Eta esan dugu, garatu egin zirela erleak, zeren eta ezti egiten duten erle hauek listorratik datoz, listorrak depredatzaileak dira, baina listor batzuk hasi ziren, beraien abietan hildako intsektuak gorde beharrean polena gordetzen, eta hortik datoz erleak. Aipatu izan dute bai, beti erleak eztia iteula, eztia zaparte ere bai, beste funtsu bate bauke, salduko eguzu igual, zer da neo? Bai, pertsonon elikadura oso antzako dia oso importanteak, jaten ditugun elikagaien 175 behar du intsektuek egindako polinizazioa. Eta polinizazio egiten duten intsektuen artean nagusia erlea da. Insektuen polinizazioaren 180 egiten dute erleek. Horregatik, oraindik baratze zain batzuek gordetzen dute, beraien aurrekoen gandik ikasi duten ohitura hori, erle batzuk baratza inguruan eukitzekoa, ez eztia biltzeko, baizik eta polinizatzeko bakarrik. Eta, garai batean ere ezaguna da, baserrietan, erleak izaten zirela teilatupean. Beraiek bazekitelako, oso importanteak ziala, baserriko frutu arbolak, baratzea, sendabelarrak, loreak, edo fruitu basatiak bildu alizateko, erlea etxean eukitzea. Beraz, hori dena jakinda eta lehenengo aipatu duzunez, 130 milioi urte badaramatzate lurrean, nola da posible edo zer dela eta daude gaur egun larri xamar? Bai, gaur egun erlek bizirauteko badituztelako hainbat arazo. Adibidez, 1985 honea, barroa parasitoaren arriskua jasaten dute, barroa erlauntzan sartzen da, eta erleak negua pasatzeko behar duen gantz erreserba jaten dio. Eta horren ondorioz, gaitzak zabaltzen dira, bai erle ume eta helduen artean. Bestetik dator, listor asiarra, badakigun bezala erlea jan egiten duna zuzenean, gutxiago hitz egiten da, baina nekazaritzan erabiltzen diren pestizidek erlea pozoitu egiten dute, eta klima larrialdian ugaritu egin diren bero kolpeek eta lehortek erlea ito egin dezakete. Eta hau guztia dela eta erle basatia izugarri galdu da, eta horregatik gaur egunean bizirauteko aukera gehien dituztenak dira erlezainek zaintzen dituzten erleak. Baina hauen artean ere badago arazo bat, seguruna erlezainek beraiek sortu dutena, ez? Eta da, gero Erbel elkarteko Garaikoitzek azalduko diguna, hibridazioa, ez? Kanpotik globalizazioaren ondorioz, kanpotik ekarri direla, alik eta ezti gehien emango duten erleak, baina horrek ekarri duela bertako arraza hibridatzea eta ahultzea. Esan duzu, erlezainen erruare badala pixkat, eta pixkat erlezainetan referentzia inez, Ego Euskal Herrin zenbat erlezain dabe, zenbat proiektu dabe gaur egun erlezaintza dedikatukok? 2021 datuen arabera, EAen 1255 erlezaintza proiektu zeuden, eta Nafarroan 621. Ikusi dugu, beste aurreko asteetan, etxaldeetan eta gertatzen zela etxalde gutxiago, baina abelburu gehiago zituztela, erlezaintzan zein da egoera?
antzekoa badauka parekotasun bat, geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago dago, konparatzen badugu 2010ean eta 2022 urte artean, bai, 12 urte hauetan zegertatu den, EAen 2010ean 1748 erlezaintza proiektu zeuden, eta handik 14 urtera 1324. Horrek esan nahi du, 124 gutxiago dagola gaur egun. Bueno, esan dizuk gero ez da proiektu gutxiago, baina aldi beren erle kopurua ere jesten nahi da, edo nola mantentzen da momentuz? Ez, alderantziz, geroz eta erlezain gutxiago, baina bakoitzak daukan erlauntza kopurua handiagoa da. Horregatikan, Euskal Herrian erlauntza kopurua igo inda. 2008 eta 2022 artean parekatzen badegu, 14 urte horietan zegertatu dan, EAen 157 erlauntza gehiago daude. Zehazki, 17.883 zeuden 2008an, eta 2022an 33.172 erlauntza. Eta Nafarroan ere igo eginda 135 kopuru hori. 2008an 12.126 erlauntza zeuden, eta 2022an 18.782. Beraz, erlezain gutxiago, erle kopuru gehiago bakoitzak eta alderaketekin jarraituta, euren produkzioa nolakoa da eztiari eta argizariari dagokionez? Igo eginda. Proiektu gutxiago, baina erlauntza gehiago dauzkatenak, emaitza izan du da ezti gehiago jaso dutela. 155 hasi da azken 5 urteetan produkzioa EAen, eta Nafarroan 14,7. Zehazki, EAen 2008an 443,8 tonelada ezti jaso zen, eta Nafarroan berriz 178,3 tonelada. Produzioa gora joa, baina nahiko alda Euskal Herriko dena Euskal Herri guztia betetzeko, ez diz edo. Kontuan hartzen badugu, bataz beste pertsona batek zenbat ezti kontsumitzen duen, Eusko Jaurlaritzaren arabera 0,8 kilo bat kontsumitzen dugu urtean bakoitzak. Euskal Herrian badakigu 3 milioi pertsona inguru bizi garela, eta berriz esan dugu guztirago Euskal Herrian 222,1 tonelada ekoiztu zirela. Beharko litzateke jaia 4 aldiz ezti gehiago hemen kontsumitzen duguna hornitzeko. Bestalde, erlezaina zari gara orokorrean, baina hor badaude profesionalak eta ez profesionalak direnak, horri buruzko daturik? Hego Euskal Herriko erlezaintzaren ezaugarrietako bat dela, justo, gehiengoa zaletasunez ari dela, edo beste jardura batzukin uztartzen duela erlezaintza. Ez dela, oso jende gutxi bizi dela erlezaintzatik, 2021eko datuak ikusten baditugu, EAen 6% bakarrik zan profesionala, duela 2 urte, zehazki 1255 erle proiektu zeuden garai hartan, eta 78 bakarrik ziren profesionalak, eta Nafarroan gutxixiago, 4%. 2021ean 621 erlezaintza proiektu zeuden, eta horietatik 25 bakarrik ziren profesionalak. Eta jakitearen adinan media gutxera erlezainetan? Matxinen eta helik bastante jaisten dute adin media hori, bataz beste Hego Euskal Herriko erlezainen adina 58 urtekoa da. Dekalogo ederra osatu diguzu, eskerrik asko estitxu datu solta honengatik, eta datu horietatik abiatuta ekingo diogu urrengo gonbidatuari, zu agurtu ondaren, eskerrik asko estitxu. Eskerrik asko. Eta esan bezala, urrengo gonbidatua dugu, Egoitz Galartza, Erbel elkarteko kidea, Erle Azden elkartea da Erbel, 2017an sortu zuten elkarte hau, Euskal Herri osoko zenbait erlezainek, eta beraz abiatutako datuekin xetuko dugu. Noski, hasieran ongi etorri Egoitz, eta bisitari guzti esate jo bezala objektu bat ekartzeko. Ez dakit, gaur kontan ze objektu ekarri duzun, da azaldu gozu pixkat zer da noi. Ekarri dut espatula, erabiltzen duguna erlezain guztiok, gure erlauntzatan. Forma desberdinetakoak izan daitezke, kasu honetan modelo amerikanoa edo dela hau. Erabiltzen dugu erlauntzak erekitzeko, entre tapa nazpikoa kentzeko, eta laukiak, abaraska laukiak beraien artean banatu eta eroso atera izateko. Aldez zorrotzoa dauka, eta honek ere balio du, abaraskan gainean dauden argizari puskak garbitzeko, moztutzeko, eta gure eskua balitzateke bezala ibiltzen dugu erlauntzan, ezta? Erraltegira ezingo da hori gabe joan. Ez, badira objektu batzuk nahi eta nahi ez eran beharrekoak,
kea auspoa da bat, kea egiteko auspoa, hau da beste bat, eta trajea ja, bueno, aukerakoa izaleik, ez? Komeni behintza jaztea Bai. asko ziztata horretik. Bai. Bueno, abiskat aipatu duzu, goitzu Erbeleko kide izatea, nundi atorren Erbel edo Erbelen sorrera, abiskat. Bai. Bueno, ni erlezaina naiz duela 25 urtetikan, albaitaria ere banaiz, eta Gipuzkoako erlezain elkartean albaitari ibile naiz, erleen inguruan. Eta elkarte horrek, Gipuzkoako erlezain elkartea bazukan proiektu bat bertako erlea berreskuratzeko, eta selezio proiektu bat martxan jartzeko. Eta horrekin eta Euskal Unibertsitateekin batera aukera izan du genuen Europako proiektu batean parte hartzeko, eta ikasi genuen selezio programa bat aurrera nola eraman, zeintzu ziren selezio programa baten pausoak, eta hori erleetan nola egin. Beste ganadu guzietan badaude horrelakoak, aspalditikan, adibidez bertako arrazekin latxa ardietan badago hautespen programa bat, Pirenaika behiekin ere bai, kanpoko arrazekin ere bai, frisona behiekin, eta bar, ez? Baina erleekin, gu sortu ginen arte, gu proiektu hau martxan jarri genuen arte, etzeuen horrelakorik, gure erlearekin, etzeuen horrelakorik Penintsula Iberiko guzien. Eta aitzindariak izan du ginen, holako proiektu bat martxan jartzen, eta horren ginen talde bat, erlezen talde bat, Euskal Herri guzikoak, iparraldekoak, hegoaldekoak, nafarrokoak, eakoak, sortu genuen Erbel elkartea, selezio programa hau, hazkuntza programa hau aurrera eramateko. Hautespen naturalari edo helduko diogu aurrerago, baina arraza aipatu duzunez gero, erleetan erleak aipatzen dira, arrazak ere badaude. Bai, noski. Azpi espezieak, esaten zaio ere, erleen kasuan, espezia Apis mellifera izango litzateke, eta azpi espezie desberdina daude. Normalean, ganadu guztietan gertatzen den bezala, geografiak sortutako azpi espeziek izaten dira. Hau da, Penintsula Iberikoan dagoen zegoen erlea gizakia sartu aurretik ere, errezaina bihurtu aurretik ere, Apis mellifera iberiensis zen, Pirineoek jartzen zuten muga. Pirineotatik gora Apis mellifera. Italiako penintsulan bertako erle horia dago, ez? Apis mellifera ligustika. Eta orduan, esan dezakegu zona geografiko bakoitzak bere erle mota daukala azpi espezia, eta hori bihurtu dezakegu arraza balitzateke bezala. Orduan, gure kasuan, Pirinetatik hegoaldera Apis mellifera iberiensis izango litzateke hemen daukagun erle arraza. Bueno, eta horrazkenen naturalki elkarrekin kruzatzeinen edo zer pasatzea, o hibridazioak edo arazo bat ekarri dezake, azkenen kontinente desberdinetako erle arraza nastea. Lehen esan duzute arazoak arazo batzuk erlezainok ekarri dizkiogula erleari, eta batzuk baino gehiago esango nuke, ia denak erlezainek eta gizakia sortuteko dira, dudai gabe. Barroatik hasita, barroa bere ere erlezainek ekarria da erleetara, baino bestelako arazoak ere bai, ez? Eta kasu honetan, hibridazioa edo bertako geneen galera ere erlezainok ekartzen dugu, erlezen batzuek ekartzen dute. Naturalki, azpi espezien arteko gurutzapenak ez ziren gertatuko, barrera fisikoak, geografikoak daudelako. Mendi garaiak daude, eta alde batean dago espezie bat, azpi espezie bat, eta beste aldean beste arraza bat, eta naturalki ez dira gurutzatzen. Gainera, normalean izaten dituzte hegaldi ohitura desberdinak. Arraza bateko erreginak ateratzen badira ordutegi jakin batean, beste arrazako erlamanduak beste ordutegi batean. Orduan ez dute koinziditzen, eta hartara arrazak puruak mantentzen dira. Erlezainok egin duguna da, leku batetutatik bestetara arraza batzuk mugitu, ustezko hobekuntza baten atzetik, ez? Pentsatuz, hobea izango dela kanpotik ekartzen den arraza hori. Eta kanpoko arraza hori ekartzeak egiten duena da bertakoekin gurutzatzea eta bertakoen geneak galtzea. Eta hori arazoa dela pentsatzen dugu, ze etorkizunean denon beharra izango dugu. Batez ere gene desberdin horien beharra izango dugu, gauzak oso azkar aldatzen ari direlako gure inguruan, klima aldaketa dela eta. Erlezainek, batez ere, erlezainek ekarritako arazo bat balin bada, erlezainek konpondu dezaketena da, edo hobe da esku hartzea etetea, edo... Bai, arazoa sortzea eskotan erresago izaten da, konpontzea baino ez da.
eta konpontzen ere erlezainak parte hartu behar du, bultza behar du, baina ez da bakarrik erlezainaren kontua. Azkeneko bizpahiru urtetan Erbeletik kanpaina bat egiten ari gara, jendea kontzientziatzeko bai erlezainak, baina baita ere gizartea eta administrazioak ze kalte ekartzen duen kanpoko arrazen erabilera. Eta nahiko genukena da arautzea erabilera hori. Eta debekatzea kanpoko arrazak ekartzea eta erabiltzea bertakoa erlea dagoen lekuetan. Ez? Orduan, erlezainon implikazioa behar da, baina baita ere administrazioena. Erlean kasun, pixkat esplikatzea duzu hibridazioi nola sortzean, azkenen erregina bat egan ernaltzea edo estaltzeute, eta horrek nola sortzean hibridazioi edo nola gelditu. Naturalki, erlauntza zatitu egiten da, erlakume bitartez, urtean behin edo bitan, garai honak iristen direnean, eta hori da espezie horrek ugaltzeko daukan modua. Bitan banatzen da kolonia bat, eta horren lehen erle kolonia bat zegoen lekuan, erregin zaharra eta langileen erdiak mugitu egiten dira, desplazatu egiten dira, beste leku berri batera, eta han bizi leku berri bat egiten dute eta kolonia berri bat eratzen dute. Eta lehenko lekuan geratu den horretan erregina berri bat sortzen da, eta erregina berri horrek ernaldu egin behar du. Estali egin behar da, erlamandoekin. Estalketa bizitzan behin gertatzen da erreginen kasuan, esperma erlamandoena gordetzen dute barruan eta hori erabiltzen dute beharrala urteetan. Erregin hori estaltzen da airean, erlauntzatik kanpora eta 2 edo 3 kilometroko distantzira. Eta estali daiteke 10, 15 edo 20 erlamando desberdinekin. Eta hor dago arazoa. Ingurunea bertako arrazarekin bakarra baldin badago, ez dago inongo problemarik, arraza mantentzen da eta erregin hori bere klaseko erlamandoekin estaltzen da eta kitxo. Baina inguru horretan, kanpoko erlamandoak baldin badaude, erregin hori estali dezakete, eta orduan bueltatzen denean erlauntzara jartzen dituen arrautza horietatik aterako diren erleak hibridoak dira. Eta gero guk berriz erle hori erabiltzen badugu berriz zatitzeko erlauntza hori, hibrido hori mantentzen ari gara denboran zehar. Eta arraza mantendu nahi baduzue, alegia erregina airean dela estaltzen da, nola kontrolatu dezakezue hibridazio hori gertatzen ez dela? Bai, oraintsu arte Euskal Herri guztian ez zegoen hibridazio arazorik eta garantia osoa genukan Euskal Herri guztian ez. Hegoaldeko Hego Euskal Herrian garantia guztia zegoen estalketak purutasunean gertatuko zirela. Iparraldean berriz hamarkadak badira bertako erlea galdu zutela eta ez dago inongo garantiarik estalketatarako. Eta azken urteetan Hego Euskal Herrian ere gero eta gehiago ikusten ari gara hibridazio gertatzen dira. Orduan, erlezain bakanak ezin du kontrolatu nola estaltzen diren bere erreginak. Ez dauka inolako ahalmenik horretan. Joan behar luke inguru batera, non badakien berak, han ez dagoela hibridaziorik. Hori litzateke garantiarik handiena, baina hori ere ez daukagu aseguratutako horrelako lekurik. Gu azkeneko urtetan, Erbeletik lan egiten ari gara ataungo estalketa estazioan, eta hor neurri handi batean, 170an kontrolatzen dugu gure erreginak zer erlamandoekin estaltzen diren. Eta nahi genuke ere arautu, bailara hortarako erabilpena, hori horrela mantendu dadin. Hortan lanean ari gara. Hobekuntza genetikai gaiai helduz, zer da bai hobetzen dezuena, zer saiatzezate? Azkenen esan dezue, erle beltza mantentzeko saiatzezatela, toki baten, ernaltzen edo estaltzen erregin horiek. Baina hortaz aparte, bakiten ez bintzat, gauza gehi hori bai iteitu ze hobekuntza hortan. Bai. Zer da kontuan hartzen dezuena? Abiatzen gara beti bertako erletik, bertako arrazako erletik, bera dagolako egokituena bertako baldintzetara, bai klimara, bai loretara, eta guk uste dugu erleriko berena dela bertako erlea erabiltzea. Hori erabiltzen dugu eta nahi dugu erlearentzako eta erlezainentzako ezaugarri onak diren ezaugarri horiek bultzatu eta potentziatu erle horretan. Adibidez, mantxotasuna. Ez zaigu interesatzen erlezainoi, erle oso agresio bat, ez da? Ez du hainbeste gozatzen erlearekin lanean, ez? Esan duzute lehen odatuetan erlezain gehiena jobista garela, o direla, eta gehiena gozatu egiten dute erleekin. Ez dira biltzea igual da, bigarren gauza bat heldu dena. Ez gehiena gustatzen dena da erlearekin lanean ibiltzea. Eta gozagarriago izango litzateke, gutxiago ziztatuko balu erle horrek. Hori da bat. Edo ekoizpena, erlezainok ere bilatzen dugu profesionalek batez ere,
ez dia asko ematea, edo ez di gehiago ematea erleek, ez hori ere nahi dugu selezionatu. Edo baita ere gaixotasunekiko erresistentzia bat, ez, barroa aipatu duzu delen, barroari ohituagoa egon daiteken erle bat ere nahiko genuke izatea, ez? Orduan, gure proiektu horretan egiten duguna da, test desberdinak, jarraipen desberdinak erregin multzo bati, eta baliorik onenak eta emaitzarik onenak ateratzen dituzten erregin horiek, hautatzen ditugu urrengo belaunaldietako amak izateko. Eta hori da, hautespena hola lortzen da, hautespena egitea. Belaunaldiz belaunaldi, eta denbora asko pasata. Epe luzerako asmorik eta baduzu alegia, hautespen horiek egin eta ezaugarri zehatz batzuk aintzat hartuta, horrek ez du esan nahi, beste 11 aldagai ere badaude eragiten dietenak, eta nola ziurtatu iraupenerako egokienak izango diren erleak geratzen direla, edo prozesu horrek berak ez duela espezia ahulduko. Bai, hori gertatu egik ez, ezaugarri zehatz batzuk hautatzeagatik beste batzuk bidean geratzea ez, hori hala da. Hortarako interesantzaigu alden dibertsitate genetiko handiena izatea gure poblazioan, eta noski ez dugu poblazio guzian eragiten. Momentu honetan 50 bazkidetik gora gara Erbelen, eta aurten 220 erregina banatuko ditugu bazkideen artean testatzeko. 220 erregina esan nahi du 220 erle kolonia, lehen aipatu duzute 30.000 inguru daudela Hego Euskal Herrian, orduan oso zati txikia da hortikan. Eta orduan, guk egiten dugu lan horrek ez dukentzen beste 30.000 erle egongo direla hor, era naturalean estaliz eta izango direla gene desberdinen gordailua. Hori interesantzaigu guri ere, ez? Gero bai, aipatuzu erlean mantxotasuna. Hori azken erlezainen interesakin sortutako gauza da. Bai. Naturalki ez zaiz iruditzen igual bere agresibidade horrek eregin aukiko lukela edo aldatu beharreko gauza ikustezu? Erlezen zaharrekin eta hitz egiten baduzute, esango dizute lehengo erleak ez zirela hain gaiztoak. Eta anekdotak beti kontatzen, baina herrira etortzen zen alako apaiza, estiak entzen da, onera reman gatzen zen, eta eskutsik haitzen zen estiak entzen, ez zioten ziztatzen. Hori entzuna dugu eta nizten dut. Garai batean, erlea oraindik ere mantxoago izango zela orain baina. Aipatu duzuna, erlezain zaharraketa eta estitzuk ere datutan aipatu dugu, bataz beste 58 urteko adina dute erlezainek. Zer daude, zailtasuna dago belaunaldi berriak sartzeko, ez da bereziki praktika erakargarria, nola ikusten duzu sektore alde horretatik? Ez alderantziz. Egia da oso zarkituta egon den sektore bat dela, adineko erlezain asko egon den sektore bat, baina urtero gazte pila bat inkorporatzen dira aktibidadera, hori ikusten dugu antolatzen diren ikastaroetan eta antolatzen diren ikastaro guziak betetzen dira, jende gaztearekin, eta 20-30 40 erlezain berri sortzen dira urtero provintzia bakoitzean. Orduan, nik uste bai ari dela gaztetzen. Igual irituko zeizu horrendik ere. Makina ezagutzen dugunetik eta gaztetu egin dela irutzen zaigu erlezaintza, baina... Horra ipatu zu, gaztetzen nahi dela, baina asko afizionatu diala eta profesionala gutxigo. Hor, ikustezu ofizioan zaila daula sartzea, edo... Zaila, bere zailtasuna baditu eta batez ere hortik bizitzea eta ondo bizitzea, ez da erresa, lehenengo sektoreko ganaderia gehienak bezala, ez? Orduan, hori ere nik uste bai ari dira aldatzen, ez? Azkeneko, ez dakit, 30 urte, duela 30 urte etxegoen hainbeste profesional. Beste abeltzaintza modu batzuk eta elkarrezketatu ditugunetan, oroar gehienetan atera izan dena da buru deixente edo esplotazioa hundixamarrak direla diruz lagunduak direnak, eta horrek ere alde nabarmen egiten duela, ez? Instituzioetatik eta ze politika bultzatzen den. Erlezaintza nola dago? Orokorrean berdina. Buru kontuan laguntzen den momentutik, edo erlauntza kopuruan laguntzen den momentutik, 1000 erlauntza dauzkan bate laguntza gehiago jasotzen du 200 dauzkan batek baino. Orduan, bai ari da bultzatzen administrazioetatik lan egiteko modu bat, ez? Edo esplotazioak izateko modu bat, ez? Esan dezure bai, Erbel elkartez aparte, albaitaria ere bazeala. Bai. Erlezaintzan albaitariak ze funtzio guitzeu edo? Batez ere formakuntzai lotuta eta ezagutzai lotuta, ez esango nuke. Azkenean erlezaina tokatzen zaigu denetik egitea,
eta denetik ezagutzea, ez, arleen inguruan, eta orduan, hortan, ez, gaixotasun desberdinen aurrean ere, ezagutza pixkat ematea eta aholkoak ematea. Naiz eta nire honi konturatzen naizen azkeneko urtetan gero eta zailago dagola aholku onak emateaz, ez da erresa erleak ondo eustea. Gero eta zailago balin bada horri eustea, eta gero eta oldarkorragoak balin badira erleak, zuk zergatik eusten diozu bizimodu honi? Bai, oldarkorragoak, esan dut, pixkat, konparatzeko, ez? Igual, Ezin da, manga utxean ezin da, joan, hori alderak eta ondixen barra da. Bai, oraindik ez, baina, iritsiko gara horrera ere. Eutxi, azkenean, harremanetan jartzen dizu naturakin, ez? Oso harreman estua dago, naturako erritmoekin, ziklo desberdinekin, ez? Udaberri, udara, udazken, landare, lore, eta batez ere erleekin berekin lan egiteak satisfazioa handia du, eta noski hortik bizi ere hortik egiten naiz, ez? Erleetatik. Bai nire erleetatik eta baita elkarteen eskutik ere, orduan dena nire inguruan, erleen inguruan sortua dagona da, eta satisfazio asko ematen dizkiet, ez? Erleek, bai. Gero, asterokotasunen galdera berdin egite jau, etortzean bisiterioak itzai, ez dakit, zeatikan euste dozun ofizioai? Gustoko dudalako, ez? Hori garbi dago. Eta laneko momentu gustokona? Udaberriko erleen zer hori, indartzen dieneko ezagutuko zute bilek ere ez, baina altza jarri aurreko momentu hori ikusten dena zenbat indarrekin datorren erlea, ez? Negua justu pasa duten koloniek gero nola lehertzen diren eta argizaria zuritzen hasten diren eta ume hori jarri eta hori uste dela momentu gustagarriena erleak ere kanpoan lanean dabiltza, polena ekartzen loretan eta horra asko gozatzen dut bai. Ohiko beste galdera bat, abesti bat eskatzea izaten da, eta zuri ere eskatuko dizugu, aurkeztuko diguzu ze karri diguzun? Bai, pentsatu dut Mikel Laboaren Lili bat abestia proposatzea, uste gaiakin ondo lotzen dela, eta ez du gauza asko esaten, ez? Letra oso esumea eta hitz gutxikoa da, baina asko iradokitzen du, eta uste harreman bat ere erlezainak loreekin ere badugula horrela, ez da? Erleen bitartez loreak ezagutu ditugu, eta loren atzetik eta lore desberdinak ezagutuz eta ibiltzen gara, eta erlea bera ere bai, ez? Erlea beraren lorera joaten da, handikan hartzen du bere etekina, baina loreak ere ematen dio erleari, ez? Polen karga bat beste lore batera eramateko, orduan uste dut ondo definitzen duela gaur hitzein duguna bai. Eskerrik asko Egoitz Galartza, Erbeldeko kidea. Ez zaitugu agurtuko, gero badatorrelako esperientzia bat eta hementxe nahi zaitugulako zu ere, baina kantua entzungo dugu. Oso Lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi eta ozto hartu lili bat eta ozto hartu lili bat etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi eta ozto
eta oztoz-ozto hartu lili bat eta arek zu ere amets eta arek zu ere. Bueno, esperientziakin hasteko haingontan Eusebio Gaintza gonbidatu du, Biosasun olio ekologikoko kidea. Ongi etorri, Eusebio. Eskerrik asko, ongi etorri. Tira, ikusi dugu produktu sorta galanta ekarri diguzula gainera. Bai, batzuk, leirek esan dit zeo zer ekartzeko eta, bueno, ez ditut ekarri guztiak, baina, bueno, pizka bat ikusteko bai. Aukera eman diguzu gaina hemen probatzeko, eta esan basotan daukau, nik probatu eta harin sartzean kefir ura da, eta zer dauke horrek zuen oliba ondotik enba, ipatu guzu? Dauka oliba zukua. Zer da oliba zukua? Jendea zakitzen du beti olioa, oliben olioa, ez da? Baina olibek daukate hiru zati, gutxiko labera. Alde batetik olioak, koipeak eta hori, ez da? Beste aldetik ezurra, zati solidoa eta beste bat ureztatzen diren gauzak, ez direk, eta hori deitzen diogu olibondo edo oliba zukua, eta zuko hori galtzen baduzu eta ez baduzu estabilizatzen azkar, galtzen da eta bihurtzen da arazo batean, baina estabilizatzen baduzu, pues, edangarria da. Eta nahazten da oliba zuku hori kefirrarekin. Ikusten dugu eta, bueno, parean dituzuen produktu sortak ikusita galdera nabarmen xamarra da, baina olibetatik ez da olioa bakarrik ateratzen beraz? Hori da. Ze produktu atera daitezke? Atera daitezke produktu asko, segun da nola prestatzen dituzun, ezta? Eta baita olioarekin milaka produktu edo elikagai ekoizten dezakegu, ezta? Baina kasu honetan importanteena da jakitea oliba zukuan badagoela beste produktu oso interesgarriak, deitzen direla polifenolak, olibondo polifenolak, antioksidante oso onak. Hauen gu arronizko barietatean daukagu 22 mota polifenol, eta batzuetatik kopuru haundiarekin. Gu orain dela 11 urte proiektu europeo batean konparatu genuen gure barietateak eta ikusi genuen nola arronizko barietateak beste batzuekin, beste 10ekin konparatzen polifenol gehiago zuela. Gure asmotan zegoen hori pentsatzen genuen. Segatik gure olibondoak batzuk badaude 500, 600, 700 metrotara Iurramendiko hegaletan. Eta orain ja aldaketa klimatikoarekin ez du negurik egiten, baina orain dela 40 urte edo 60 urte normalean gure neguan 22 edo 23 gradu azpitik bazegoen egun asko. Eta beste barietatekoek hiltzen ziren, eta gureak eta gu asmatu genuen behar bada edukiko dute hori refrigerante bat babesteko eta lortu genuen, eta bai badaukagu beste batzuekin konparatzen polifenol gehiago. Aipatu zu Iurramendiko hegaletan, zehazki nun dauzkezue zuen arroniz bariedadeko olibondoak? Bueno, Euskal Herria osoaren erdian, ez da, deitzen, erromatarrek deitzen zuten ajerbaskonun, ez da, ajerbaskonun barietate bertakoa da, bai,
eta nabarian Arroniz da izena, herri honetan bestekin konparatzen olibondo gehiago dagoelako, hektarea gehiago. Eta sortu zen orain dela 30 urte, koskan, pues, baridate hau izango da bestea, konparatu zuten genetikoki, orain ja genetikoki egiten diren gauzak, eta, pues ez da pikual, ez da bestea. Pues desberdina da. Eta propietades desberdinak dira. Bueno, pues ordu deituko diogu, eta zein aukera, pues, aukeratu zuten Arroniz izena. Baina Arroniz badauden, Arellanon da Ikastelun, baita Arabako Errioxan, gauza, aberek, erleek edo olibondoek ez daukaten mugarik, haiek bizi dire betidanikan, eta bardina Jurramendiko aldapak eta joar egalean gauza antzekoak dira, orduan bizi dira leku batzuetan. Nahiko zehatza eta ongi ekarretako produktuak dira, Morloskadat ekarri duzulako, baina hemen Erlezain inguruan gaude eta zuk ere ekarri duzu propolearekin egindako edari moduko bat, azalduko diguzu zer lehen? Bai, gero dazta dezakegun elkarrekin. Iaz hasi ginen lan, orain dela 2-3 urte hasi ginen lan egiten hango Erlezainekin, Lizarragako Erlezainekin, eta sortu zitzaigun asmotan egitea produktu berezi bat, katarroak eta neguan hobeto pasatzeko edo gripen kontra eta gaian izan zen garai hartan sortu zen COVID-a eta hori eta apropos ikusi genuen. Eta zer jartzea, alde batetik polifenolak, beti olibondo polifenolak, baina hori oso mingotxak dira. Ez dakitzuek jandez edo saiatu zenuen noizbait sartzen ahoan oliba bat zuzenki. Eta, ezin da jan. Eta zergatik polifenolagatik asko ditu. Konparatzen beste frutoekin, gehienak. Eta, gu ateretzen diogu hori, eta sartzen baduzu edari batean, pues edari hori zerbait egin behar dugu, bestela ez badugu nazten. Eta apropasena ikusi zitzaigun erlea, zergatik, estia, erlearen estia, pues aproposena. Eta gero asmatzen hori, gure polifenolen artean badaude batzuk oso interesgarriak, adibidez oleoropeinak, oso interesgarria da, babesten duelako odol lipidoak. Eta horrela adibidez LDL ez da oxidatzen eta botatzen da kolesterol txarra, konportatzen da kolesterol ona bezala izango balitz. Baina oleoproteina oxidatzen bada pizka bat, agertzen da hidroxitirosola. Eta hidroxitirosola oso antiinflamatorioa da. Orduan, guk nabaritzen badugu estarriko mina zerbait, gaina, ibuprofeno, eta hori da antiinflamatorio bat, babesteko. Orduan, zu jaten baduzu esti hau hidroxitirosoarekin, kentzen zaizu inflamazioa, estarriko inflamazioa, jakina, bai. Eta bigarrena izan, baina gehiago, zer egin dezakegu jartzea baita propoleoa. Propoleoa zergatik, zure immunitate sistema babesten duelako. Eta horrela lortu genuen. Eta azkenean, ikerketa batean ikusi genuen nola trufan, hango Lizarragako baleetan, egabaleetan badaukagu, eta lokizetan daukagu trufazale asko eta baita koizpen batzuk trufaz, eta han aurkitu genituen antioxidante batzuk oso interesgarriak baita, antialergikoak. Eta horrela asmatu genuen eta atera genuen. Ikusite bai zuen produktutako batzuk herrigorako saskitan bai aurkitza dauzkola. Horretaz aparte nun lortza dauzko zuen produktuko? Nola da zuen proiektun erosketa edo?
Bueno, errigora da guretzat importanteena, lan egiten du oso posiberaekin, eta, bueno, zaretzen ari gara bultzatzen, bueno, baita Nafarroko hegoaldean euskera, bai. Baina, bueno, ateratzen ari gara produktu desberdinak beti kolaborazioekin, lan egiten beste enterpresakoekin, iturrirekin, erlezaekin, guztiekin, adibidez horrek egiten dugu gezalakoz gezaltzan ateratzen dutelako, hau da gatza eta olibondo eta trufarekin baita, oliba eta trufarekin. Eta hasi gara saltzen Euskal Herria osoan, bai, da guretzako momentu honetan 180 salmentetan, baina pizkanaka baita Euskal Herritik Frantziara, saltu egin zuten ipar Euskal Herritik beste puntu batzuetan. Handi pizka bat Alemaniara, justu aurten hasi gara. Eta beste aldetik, iaz joan ginen Mexikora, Nafarroko gobernua babeslearekin, eta han lan egin zuen asko Euskal Herriko sukaldari batzuekin, eta baita Euskal Etxea jendearekin. Eta horrela hasi gara lan egiten Mexikon, eta behar bada urten ez dut uste errigora bezain bezero ona, baina horrelakoak ari dira. Eta pentsatzen ari gara baita bultzatzean, Ego Amerikan baita, eta Ipar Amerikan badago, ikusten dute Euskal Herriko produktuak osonak direla, eta gourmet, eta bereziak, eta handi gabiltza. Datorren astean bueltatuko gara Mexikora. Bueno, gu Euskal Herrian geratuta eta nahi duenak aukera dauka hori, Herrigoran, gainera proiektu horrek beste zehar lerro batzuk ere baitu eta estimatu dago, eta guk aukera bat gehituko dugu, eta da, gure egonarreko saskiko zozketan parte hartzea, ze hori dena gure saskira joango da, ezta? Noski baiet, eta saskin parte hartzeko galdera bat itea eskatuko nizuke, pentsatu galdera bat, eta gero mezu edo audio bidez, argiako zenbakia bialtzeko aukerauko erantzuna. Esan galdera lasai, Eusebio? Galdera bat, a ber, zein da olibondo polifenol interesgarriena edo ezagunena? Bueno, hoxe. Begiratzea edo elkarrezketa pixka bat entzutearekin uste dut atera daitekeen moduko galdera dela. Kontua da, sekulako produktu pilakarra dizkizu guzu, behintzat, hauek urrengo zozketan saltuko ditugu. Lehenengo, oraingo saskia zozketatuko dugu, azkeneko lausaiotan bildutako produktuekin, eta bertan ditugu, argi eta bizibaratzeako produktu sortak, perrapa baserriko txuleta eta aragixetua, baserri loreak proiektuko lore sorta lehorra, Irure txikiko ogia eta upilak ere bai, EHZ-etako bi sarrera ere bazauden, eta duina, biolurrek ateratako duina ikerketako ikas materiala bete-betea dago. Bai, nik aparte hartuko martxan dan. Horretarako, hortxe azaosto horretan, baditugu parte hartu duten izenak, eskatuko dizuegu eusketa zuek egiteko. Inozentea ez dakit, baina esku garbia zuek izango duzuelakoan mintzat. Bat besterik ez. Bat nahiko. Zu, begiratu. Irakorri. Leire Etxeberria. Horixe, Leire Etxeberria, zorionak, saski txikitxoa autokatu zaizu, jarriko dira argiako lagunak zurekin harremanetan, eta itzengo zue. Eta esan dakoa, Eusebiok bota duen galdirerekin urrengo saskia betetzen hasiko gara, badakizue erantzunak, audioz edo idatziz jaso itzazkeula, Matin, telefono esaten eusartuko altzara. Baina ez buruz ikasi, baina 688, 869, 452. Eta bazpade errepikatuz, 688, 869, 452 zenbakia da gurea, eta honekin agurtuko dugu, hori bai gaur agur berezixiago bat egingo dugu, eta Eusebio, zuk ere kantu proposamen bat omen dakarkizu?
Behar bada Olibondo zar hoi, abesti hori ezagutzen duzue berria da, eta hango lagun batzuek abesten dute. Konposatu zuten iaz, orain dela 2 urte. Eskerrik asko Eusebio Gaintza, eta eskerrik asko zuri ere Egoitz Galartza, gurera etortzeagatik eta zuen sektorearen berri emateagatik. Eta eskerrik asko zuei ere, dakizuen bezala, gure bideo podcast hau argia.eus eta bizi baratzea plataformetan dago ikusgai, eta baita gainerako bideo podcast plataformetan ere. Ongi izan.